Euskara ofiziala ez den eremuak Nafarroa osoaren azaleraren erdia du, eta bertan bizi da Nafarroako biztanleriaren 34,4%, ia 220.000 lagun. Euskal hiztunak ez dira 4 baino gehiago, ia euskaldunak berriz 10%. Euskararen erabilera are txikiagoa da. Adibidez, 1,1,55koa Lehotzen, 0,18koa Tafallan, 0,11koa Kasedan, 0,01koa Tuteran, 1,0koa Karkar edo Lerinen. Euskara ikasteko zailtasunak nabarmenak dira. Alez bestik, 26,5 kilometrora dago euskaltegi hurbilena, Kaparrosotik 28ra, eta Sarrakastelutik 32ra. Euskara ofiziala ez den eremuko 6 ikastoletara joateko, edo eremu mistoan euskarazko eskaintza duten eskoletara joateko, egunero 20 kilometro egin behar dute bataz beste 1.400 haur baino gehiago. Nekazaritzaren egoera ez da xamurragoa. Azken 15 urteetan, bertako ardo, zainzuri, zein lodosako pikilo piperren prezioak behera egin du Txina, Peru, Hego Afrika edo Argentinako importazioen presioagatik. 2010ean, Nafarroan 2,5 milioi kilo zainzuri ekoitzi zen. Txina eta Perutik 60 milioi kilo ekarri ziren. 1980ean, 7.025 hektareako hedadura zuten Nafarroako zainzuri soroek. 2013an, 918 hektarea baino ez. Maaztiek 17.500 hektarea 80ean, eta 11.500 2013an. Epe berean, lodosako pikilo piper baratzak 205 hektareatik 78ra murriztu ziren. Errealitate honi erantzun praktiko bat ematera dator Errigora. Auzolanean, Euskal Herritik Nafarroa hegoaldera eta Nafarroa hegoaldetik Euskal Herrira. Elikadura burujabetzaren bidean ale bat gehiago eskaini eta euskarari hauspoa emateko. Udazkeneko haizearekin puska hasten da Errigora. 100 lagunen lanari esker, milaka saskitan Nafarroa hegoaldeko produktu sorta banatzen da Euskal Herriaren luze zabalean. Jasotzen den diruaren 25% bertako euskalgintzara bideratzen da. Nafar hegoaldeko usta euskarari puska. Kanpaina hau, 7 bat, ikastolen elkartea, sortzen, AEK eta Errigoraren elkarlanaren emaitza da. Baina esan bezala, 100 lagunek egiten du posible, auzolanean. 2013an, 8.000 saski baino gehiago banatu ziren, eta 112.000 euro bildu euskalgintzarako. Diru horrek, lodosako ikastolaren egoera ekonomiko itogarria zertxobait arintzeko balio izan zuen. Eta herriberan, AEKaren kanpaina bat gauzatu eta matrikulaziorako beka sistema bat martxan jartzeko. Baita, euskaraz bizi eta ikasi ekimenari bere jarduerarako baliabideak emateko ere. Bada zerbait, ezta? Gabonetan, piper, zainzuri eta abarrak dastatzeko tartea utzita, urte berrian bestelako eskaintza egiten du Errigorak. Eguneroko kontsumo ohituretan eragiteko asmoz, Txina edo Perutik datozenen partez, Nafarroa hegoaldeko produktuei leku egiteko eskariak biltzen dira. Bi txandatan, lehenengoan oliba olio birjina eta bigarrenean kontserbak. Guzti hori, euskaraz, ekoizlearen jatorrizko prezioan eta auzolanean jakina. Nafar hegoaldeko usta eskutik eskura. 2014an, 30.000 litro olio eta 50.000 kontserba ontzi baino gehiago heldu ziren 1.500 sukaldetara. Udazkeneko saskien kanpainak milaka etxetan Nafar hegoaldeko produktuen lagin bat uzten du. Eskutik eskura eskaintzari esker aldiz, urte guztian ditugu bertoko produktuak 100 etxetan. Ongi etorri kaskanteko olioa, ablitasko zainzuriak eta sartagudako piperrak.
Udazkeneko saskietan ekoizpen preziotik merkatu preziora dagoen aldea, euskalgintzari ematen zaio auzolanari esker. Beste ekimen honetan berriz, zuzenean ekoizlearen jatorrizko prezioan eskaintzen ditugu loteak. Izan ere, bertoko produktuei gure despentsetarako bidea erraztea da asmoa. Ez al da aukera tentagarria? Auzolana, horixe da Errigoraren altxorra. Ehunka lagun herriz herri kartela jartzen, eskuorriak banatzen, txioak bidaltzen, bideoak pasatzen, kutxak banatzen. Hainbat herritan osatu dira, elkar zirikatu eta koordinatzeko kuadrilatxoak, ilusioz eta ilusioak kutsatuz. Elkarlan horren fruitu dira hain zuzen, eskualde ezberdinetako euskaltzaleen artean sortzen den konplizitatea. Nekazari eta ekoizleek Errigorarekiko erakusten duten begikotasuna. Errigoraren filosofiarekin bat egiten duten ekoizle gero eta gehiago gure ekimenera biltzea. Kontsumo talde zein jantokiak nafar produktuen gozez agertzea, edo txoko ezberdinetako euskaltzaleok Nafarroa hegoaldean egun pasa bat egiteko proposamena. Daukagun giza kapitalarekin edozer da posible.